Kaixo lagunok, ikaslan Gipuzkoatik gatoz eta orain azalduko dizueguna da lanbide heziketari lotutako orientazioko gune bat. Orientatzaileek ikasleekin konpartitu ahal dutena eta ikasle informazioa emateko eta lanbide heziketan zer dagoen azaltzeko balio izango duena. Ikaslan Gipuzkoak badauko bere web orrian eta zabaldu du atal bat, nun informazioa emango dugun orientazioa eta bitartekaritza. Orientazio eta bitartekaritza, lanbide heziketa orientazioa banatu egiten dugu eta bitartekaritza, hau gizarte osorako izango zen, eta hau lanbide heziketarako, eta hor, joango ginen lanbide heziketako atal horretara, lanbide heziketako orientazioa. Lanbide heziketako orientazio honetan, atal diferentia daz, eta azpiko gara ibilbide. Atal guztiak hemen eskubian daz, eta adibidez, ibilbidea azalduko. Oinarrituta dago apur bat gure liburuzkan, gidan, baina hemen azaltzen die gutxi gora bera bileretan eta azaltzen ditugun gai guztiak. Berriro bueltatzen bagara horri nagusira, hemen ikusiko dugu eskaintza, matrikula, egitura, sarbide proba, duala, sartzeko behar den nota, lanbide heziketan sartzeko behar den nota, la unibertsitatera joateko ze kredito konpartitzen diren, edo ze kredito ematen diren, lanbide heziketa egiteagatik, galdera erantzunak, epeak, eta gauza importante bat ere, bideoak. Hau da, lanbide heziketako bideoak ere horra saltzen dira. Zuendako baliogarria izango dalakoan, eta ikaisleekin konpartitzeko modukoa izango dalakoan, probatzera gonbidatzen zaituztegu. Atal garrantzitsua dago galderak eta erantzunak, zuek daukazuen galderak, guri bidaltzeko eta guk hor publikatuko ditugu. Gaurko honetan hori aurkeztera gatoz eta zuendako baliogarria izango dalakoan, ikaslan Gipuzkoatik agur bero bat.